A8.info. Bueno, gaur berriz ere kalera atera gara, presoek oraindik ere pairatzen duten eskubide urraketa salatzera. Momentu honetan, oraindik ere ikusten ari garena da, Espainiako gobernuaren aldetik UPN-eren babesarekin aplikatzen jarraitzen ari den salbuespen espetxe politikak presoen eskubideak urratzen jarraitzen duela. Are gehiago, momentu honetan, ikusten jarraitzen dugu, nola ingeniaritza juridikoa egiten ere saiatzen ari diren, presoak kalera atera daitezen saihesteko. Eta momentu honetan inoiz baino garrantzitsuago iruditzen zaigu implikazioa eremu politikoan denok eskubide urraketa hauek salatzeko urratsak eman daitezen aldarrikatzeko implikazio hori beharrezkoa dela. Eta baita eremu sozialean ere kalera ateratzea nafar jendartearen gehiengoaren iritzia hori delako, urratsak eman daitezen eta etorkizuna horrela bakarrik eraikiko dugulako denon giza eskubideak errespetatuz. Decimos basta ya, nahikoa da, bada garaia, implikazio politikoa izateko, denok urratsak eman ditzagun, bada garaia, kalean ere, gure lagunen artean, gure inguruko jendearen artean, aho batez ozen eta argi esateko, bada garaia, eskubideen garaia da, bakearen garaia da, denok aurrera egiteko, elkarrekin egiteko garaia da. A8.info.